Kaixo guztioi. Egunon. Kaixo, egunon. Aurtengoan ere iraila bertan dugu eta irailaren hasieran urtero bezala gurutzen eguna San Migelen. Gure zonaldego, gure pastoral barrutiko parroki guztietako gurutzeak gonbidatzeko egiten dugu bideo hau urtero bezala San Migelera, santuariora, Aralarrera ilotzeko. Bertan eukiko dugu urtero bezala 12 laurden gutxitan abituko dira gurutzeak, uhartetik heldu den pistako kruzetik, eta prozesioan handik San Migeleraino. Eta han 12tan eukiko dugu urtero bezala, nahi dunantzako konfesatzeko aukera. Eta gero 12 meza. Orduan, printzipioz nire azkeneko urtea izango da bertan parroko bezala. Eta, dana gonbidatuta zaudete. Urtero bezala, San Migelen egun berezi hau elkarrekin ospatzera. Gure zonaldeko parroki guztik, bertan bat eginik. Eta, aurtengoan ere, iazkoan bezala, gure diru bilketa Gazako parrokia katolikoarentzako izango da. Eta orain handik bialdu diguten bideoa erantsiko dugu. Ez zuek ikuste zazuen. Handik bialdu digute Gazako handauden bi monja ume bertako, ume taldetxo batekin, iazko eta aurten ere bialduko digun laguntzarengatik eskerrak emanez oso egoera txarrean daude eta haien bideo ere ikusteko zuekin konpartitzen dugu. Ongi izan eta sarri arte. Jainko nahi badu. Agur, irailaren 7an. Irailaren 7an 12 laurden gutxitan. Aio. Desde acá, desde la Franja de Gaza, queremos agradecerle al Padre Ignacio y a toda su comunidad por el ayuda material y espiritual que nos están dando. Estamos acá con algunos niños del oratorio y les agradecemos mucho por todo lo que están haciendo por nosotros. También queremos agradecerle por las oraciones. Soy la hermana Emperatriz, la hermana Maravillas, y queremos decirle con nuestros niños del oratorio, ¡gracias!